podiumean erreferentzia handi bat niretzat da The Silver Mount Zion Memorial Orchestra, kanadiarrak, unkitzen haute pila bat eta kriston indarra dakate, eta bolinak, gitarra distortzionatuak eta kriston elegantzia darabite. Disko bat, bizitzako disko bat aukeratzea zinezkoa da, baina klik sakon bat egiten dizuten disko horietako bat aukeratuta Lisaborren ezarian aukeratuko nuke. Oso gogoan daukadalako ateratzen zen data buruan naukala, ez duela 20 urte, junden dara erostera, egon entzuten eta bigarren abestetikan eta kaina sartzen dioten momentutikan klik hori sentitu eta esan, hau da behar nuena, honen bila ari nintzen. Eta hori, ezkeroztikan disko kutxunen artean daukat. Lauren When I Go Deaf, gorra geratzen aizenean kantuak entzuteten bakoitzean hasieran suabe sartzen da eta beti desarmatzen hau. Eta gero aldatu egiten da, kaina sartzen diote eta hor beti sutu egiten naiz eta ezpanda egiteko abesti bat da baita ere. Azken boladan arreta deitu dit Bob Dylanen The North Country Girl, Anarik euskeratu zuena eta ez nuen ezagutzen, Anariren bertsioari esker ezagutu nuen eta kristone abesti iruditzen zait eta letrak borobila iruditzen zait, oso polita eta asko gustatu zitzaidan pasarte baten nola esaten duen, iparraldera baldin bazoaz, begirazazu ea haize ulukariaren aurrean, nahikoa beroki beroa daukan, horrelako zerbait. Asko gustatzen zait, 16 taldeko Ibon Bilbao, abeslaria eta gitarjolea. Iruditzen zaidalako kriston estilo txarra daukala, abesteko moduan eta bestiak sortzeko moduan, eta estenatokian daukan presentzia ere, kriston karisma duen tipo bat iruditzen zait, eta ikaragarri gustatzen zaidan talde bat da. Gehiena, etxean daukadan zerbitzari batean daukat musika guztia, eta FLAC eta MP3 fitxategi digitaletan entzuten dut, mobilarekin entzun daiteke eta bestela viniloan entzuten dut, horiek lirateken ere bi moduan. Egiako ametxenea gaztetxea litzateke, hilabete batzuk biziron zuen besterik ez, baina guretzat bizi izan dugun gaztetxea izan zen auzoan, ez dugulako euki bestelako gaztetxeriko luzeiran duena, eta bertan jotzeko aukera euki genuen, eta hori etxean bezala jotzea izan zen, eta beti horitzapen polit batekin horitzen dut. Asko gustatzen zait, Miarritzeko Atabal aretoa. Oso elegantea iruditzen zait eta kriston soinuarekin beti, daukan alde txarra da pixkat hotza dela, eta gaztetxeek ez bezala, pixkate urruti zaudela taldetatik, bestela hori betetzeko gaztetxeak iruditzen zaizkit kriston tokiak. Esango nuke Lisabo dut eta Narik elkarrekin jo zutenean egian bertan, kulturetxean, bertan izan zala kombinazioagatik eta hiru talde ikaragarri horiek elkarrekin jotzen ikustea, kristona izan zen. Eta horrendikan uste sarrera ere badaukadala hortikan gordetan. Ez dakat bat ere argi. Alde batetikan, baitu aukera batzuk, baina hor tartean ez da urruti biliko Komaren El Infarto diska. Ez dakitzen bat urte, 15 urte ingururekin horrela. Azkenengo diskoa egia esan dira Bandcampeko single suelto batzuk, Lovers Love Haters, ez izena Debora Cohenena, The Organ taldeko kide bat, eta bere abestiak erosi izan ditu.